Haupa, arratsaldeon, astea, behar bezala asteko gure miserien berriz, gure sekretuen berri emanez hasiko dugu. Ze, badakizue batzutan destinuak, karmak, siniste alduzue, nik uste arrazoiren bat edo izango duela, pentsa, gaurko egunerako hitza alaxe aukeratua genuen, flowa, bai, patxadaz, lasaitasunez begiratu behar geniola bizitzari, baina astepare bat bada gure gonbidatuak eulien antzera erori eta erori ari direla, gehientsuenak ere gaixotu egiten direlako, horregatik hemendik deialdia eta besarkada hortxe gaixotu diren guztiei, ea osatzen diren. Esate baterako Paula ere gurera etortzekoa zen, etorriko da beste batean, orain sendatzea izango da garrantzitsuena, baina berak surf ekologikoaren aldeko apustua egiten du, eta hori gainera bere pelikuletan biltzen du. Asteuru honetan ospatu berri da Bilbon Surf Film Festival, eta itsasoan bezalaxe, mendian ere ibiltzen gara, eta itsasoko zinema bezala, mendikoa ere gustatzen zaigu, bada gurean jaialdi garrantzitsu bat, eta haren berri ere izango dugu gaurko saioan. Izan ere itsasoak badu baretasuna, lasaitasuna, eta horrelakoetan ez didazue esango, horko gizon horren gixara, komeni eztenik, eseri, patxadaz hartu, eta bizitzari begiratu. Bizitzak berak zer esango digun entzun, zehortxe gure barruan hor sortuko da harmonia eta harmoniarekin batera edertasuna. Koldo Etxeberriaren lana zen hori eta bera 3D teknologiarekin aritzen da. Eta antzeko teknologiarekin aritzen da ere hortxe maskarapean behar bada etzen duten ezagutuko, baina gure familikoa da, gure saioko kolaboratzailea Carmele Gomez, aurreko batean ere iragarri genizuen zuzenekoan aritzen dela musika entzunez eta entzundako hori gero irudietara nola islatzen duen bertan eraikiz, Bernaola zikloan aritu zen lehengoan eta gaur ere gurean ariko da. Beraz ikusten duzue, gaur arterik ez dela faltako gurean, patxada lasaitasuna bilatzen ere ahaleginduko gara, astea behar bezala asteko, baina eraiki egingo dugu harmoniatik eta edertasunetik. Horretarako Koldo Etxeberriak argibide batzuk emango dizkigu aurrena. Gero badakizue, esan dizuet ezta, Mendi Film Festival ere gurean badugula, eta zinebagintzan dabilen jende asko ere bai, Iban del Campo zuzendariak esaterako, bere azken laburmetraia, Ibizan eta bertara ere joango gara, inbidi pixka bat pasatzera, ze Ibiza udararekin lotzen dugu, baina urtean zer ere nunbait eskaintzarik ez da falta. Esan dizuet gero Mendi Film Festivala zerariko garela, bekaldia ere dagoeneko zabaldu dutelako, gaur aurkeztu dute, lan berriak egin ditzan, jendeak, eta horretarako laguntza ere izango dela, eta azkenik Carmele Gomezek erakutsiko digu, bizitza hau beste erabatera ikusten duen jenderik ere badela zorionez. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta Paulak esan azigun, eta horregatik gaurko atarikoa borobiltzeko kantu hausia aukeratua genuen, berak itsasoan murgiltzen denean lasaitasun hori bilatzen duela, eta batzuetan isiltasuna dela lagun izan dezaken musikariko berena, beste batzuetan berriz Nirvana aukeratzen zuela, eta badakizue Nirvana taldearen azalik ezagunenetako bat, hautso bat ez da alaxe guretan sartzen denekoa dela, eta kantu honetatik ateratako fotograma da horixe. Come as you are, alegia, zuzaren gixara etorri. Eta guk ere horixe egin behar dugu, aste honetan gugaren gixakoak etorri, eta patxadaz, bizitzari eta arteari begiratu bat bota.
Ikusten duzue, lapurreta egin diegula Miluzeko lankideei eta haien hieroglifikoen fan amorratua garenez, horixe, omenalditxo bat egin nahi izan diegula lapurretatxo horrekin. Zegu, gaizto ez gara. Eta heroiak ere ez, naiz eta jakin badakigun, heroi asko badagoela kaparik gabeko heroiak direnak ere. Eta bakarren batzuk gainera, heroi hoietako batzuk kapa beharrean, bata eramaten dute eta osasungintzan aritzen dira. Pandemia garaian, horixe azpimarratu genuen guztiok, baina gerora ez ote zaigun ahaztu. Baina zorionez, artista talde bat ez da hartaz ahaztu, eta orduan bezalaxe, orain ere omenaldia egin nahi izan diote, eta beraik daukaten gauzarik hoberenarekin, artearekin. Eta artista horietakoa da gure lankide eta lagunden Koldo Etxebarria. Arratsaldeon, Koldo. Arratsaldeon. Zer moduz ongi? Ondo. Bai, ezta? Normalean zu hemen ikusten zaitugu ordenagailu artean, alaxe ematen duzulako eguna, ezta? Etxe honetako grafismo sailean lanean aritzen zarelako, baina bestela ere artelanak eta sortzen, hor ere zure margoa eta zure pintzela ohikoa ordenagailua bera izaten da, ez? Hori da, bai. Ordenagailuaren bidez ere egin daitekela artea, ezta? Bai. Da gainera gero gehiago pasatu da, posibilidade espresiboak dire hain handiak, lan asko sortzen dire Gaur egun gainera horrari gara, inteligentzia artifizialak eta haiek ere sortzen dituztela lanak. Gero hariko gara hortaz, Koldo, gaina aurrena esan dugu, gaur gurera etortzeko aitzakia ekimen interesgarri batek eman digula, izan ere artista talde bat elkartu zarete, ezta, Javi Konderen deialdiari erantzunez, pixkat osasungintzan aritzen diren mediku, erizain eta gainerako profesionalei omenaldia egiteko, eta horretarako zuen artelanak oparitu dizkiozue hainbat erietxe, ambulategi eta zentroei, ezta? Bai, hori, pandemia amaitu zanean, haukin genuen propuesta bat, dei bat Javi Kondeko fundazioa, zeunek iten hori gauza honorifikoak, iten korrika eta honorifikoak esanez, propuesta bat egingo dutxuet artistei. Zuek donetan baduzu obra bat, ia zelan ikusten duzuen. Ekitaldiaretan zelan medikuik eta zelan egoten ziren lehenengo linean pandemian, eta gu zelan geunden beldurri jota etxean, eskutute etxean beldurregaz. Orduan txalo egiten genien, onartzen genuelako haiek jarri zutela, benetan, beraien bizitza ere jokuan jarri zutela askotan, gu zaintzeagatik eta gu salbatzeagatik, ez? Eta orduan, esker honez, oraindik ere pandemia bukatzen ari den honetan edo bintzat iragan kontua dirudien honetan, oraindik ere aitortza horrekin segi behar zutela, eta hortarako berena zela zuen artelan horiek oparitzea, ezta? Hori da, eta propuesta izan zen pandemia eta gerotxo hau. Nipetxat, oin kontestu honetan hobeagoa dela, karo, txalok eta hori gure historian segida kabetan da, gauzek aiztu iten diren segida, eta oin gerrean gauz, eta gero volkana izin zen, gero gerrea, beti gauz... Balatxoaz, boladaka, ez? Gero beste bolada bat etortzen da, orduko harta azaztutzen gara, eta horretik ongi dagoela, ez orduan bakarrik orain ere haietaz akordatzea, eta 12 artista elkartu zarete, eta beste hainbeste artelan, ez? Eman izkiezue. Hori da, orden, karo, bananduko dire zentro... mediko zentrotik, ez? Ospitaletan eta alako Bizkaiko zentroetan. Eta izango da proiektu bakarra Espainian zehar, ez da alako proiektu hori gehiago, eta epetxo dala oso polite, jentean erantzun eta zelan horrek motibo biek gaitik, ez? Bata, ez aiztuteko. Karo, zetxaloak denporeak aiztu iten da. Eraman egiten ditu aizeak eta artelanak horre ongo dira eta hor geratuko dira. Hor gertzen dira. Horrek hartu dago artelanak testigantza hori mantentzeko rekordu hori, ez? Haiek ikusten dituenak gainera behar bada galdetu ere galdetuko duelako, ez? Zer egiten du artelan honek eta bakarren batek azalduko dio, hor aitortza bat eta omenaldi bat badagoela horren atzean. Arrazoia dagoela hor. Hori da. Zure piezak izatearen poetika du izena,
eta izenburuak ere pista bat ematen digu, ezta? Zer erakutsi nahi duzun horrekin? Bai, hori da, bueno, aprobete nire trajektoria dara atortik lanean ja urteatan, eta da batez be poetika hori guk proiektatzen dugu poetikea eta estetikea proiektatzen dugu objektuatan, beha hobeto fijetan bagara, horrek obrak eta objektuak bakarrik dire guri itxartzen dutzuen gauza bat, hau da, poetika hori eta edertasun hori dau norberengan, dau ikusleen eta obrak iten dau bizkortu hori, itxartu hori, ez? Ispilu gisako bat, ezta? Edalontzia edo ikusi dezakegu, edalontzia ederra izan edo itxusi izan, norberak ze begiekin begiratzen dion, orduan izango dela bat edo beste, ezta? Hori da, bai. Hori da zure lanbidean behin eta berriz errepikatzen den lerroa, ez? Lerroa, ez? Eta lehen aitorri izan detzen den moduen, ez? Anekdota pila bateko zen nik iten dut hori zarriten, ez? Ondala gitxe gonitzen ikusten el enterro del Condorgaz, el Gorkorena, Toledon, eta, bueno, han barruen betetan zara, edertasuneraz barrue betitzen da. Arimarentzat ere hori sendagaia bada, ez? Medikuntzaz eta ari garela, artea bera ere bada sendagaia, eh? Sendagaia, ez? Hori. Eta urten handik, eta plazara, Santa Tomeko plazara urten, eta segitan duzu edertasun hori bizitzen, segitan duzu barruen. Hau da, edertasune obra horretan egon balitz, bakarrik egongo balitz, atetik urtetan zarenean, ja hori moztuko behar zan. Bukatuko zen. Baina gero zure buruan badu, bai. Zure buruan da zure bihotzean, gorputza guztien. Bai, betirako gogoan duzu gainera, askotan aipatzen dugu, halako batean ikusi nuen hau, eta horrendik ere gogoratzen naiz, eta hori ere badela zerbaiten seinale, ez? Eta hori da descubrimiento sensacional, dala edertasune norberaren ezaugarri bat, eta norberen identidadea, sakoneko identidadea hori dala, hori da niretzat, hori descubrimiento... Hori norberak ze begirekin ikusten duen, horren arabera, atzematen du edertasuna, edo beste sentimendu batzuk ere bai, ez? Lehen esan duguna sosegua, patxada, baina noski, behar du beti pospolo bat hori pizteko ere bai. Esan nahi dut, ni hartzailea baldin banaiz, nire barruan sortuko da irudia, sentsazioa. Baina bakarren batek eman behar dit horretarako motiboa. Eta hor sartzen da artista, ez? Artistak bai pospolo hori pizten duela. Eta artista zari garenan, askotan iruditzen zaigu gainera, pintzelarekin irudikatzen dugu margolaria, baina zuk eskuak ez dituzu zikintzen, zu senyoritoa zara, zuk eskuak pinturaz eta zikindu beharrean, behar bada nekatu egiten dituzu botoiarekin eta arratoiarekin ibiltzen zarelako, alegia ordenagailuarekin. Hori da. Bai, hasi nintzen 80 markadan ordenadoragaz ikusten hauen, nik nahi nuen konzeptua ondo espresatzeko herramienta oso potentea zala ordenadorea, eta irudimensietako ordenadorea. Orduan asko ez ziren ibiliko bat, teknika horrekin, Koldo? Karo, orduen zan, teknika zan oso garestie, eta bia sartzezeko lagunek, handeko lagun pila bat klaseak ematen, ze gu ginen lehengo generazioako lizenziagoak urten ginenak, eta oso karistik ziren. Eta nekan zubertea, ETBek, presupuestoa jaso zuen, eta presupuestoekaz egiten genduen lanak ja, kanpoan, eta ja makina bi bakarri zeuden Espainian, ondino, ATC Madrilen da Animatika Barcelona, eta nik okin hauen zubertea oso ondie biekaz beharritea, ideak eroan da beha hango makinekaz itea, ondino makinekaz genak oso garestiak ziren. Hor ikusten ari garen eraikin batzuk esaterako jendeari behar bada ezagunak egingo zaizkioze garai batean, etxe honetako albistegietan ere, ez, karetan eta alaxe agertzen ziren eraikinak ere bai, ez da, bai Teleberrin, bai gaur egunen, ez? Hau ere ETB-ko sarreran daukagu, ETB-ko Bilboko egoitzara datorrenak ikusiko du eskiera mekanikoetan nola dagoen, haundian. Eta hor ikusten dena da, Koldo, eta konstante bada zure lanetan, eraikin horiek eta bai, forma geometrikoak eta dituztenak, baina normalean giza banakoak
eta banakoak gainera azpimarratuko dut, ze taldeak eta baino normalean edo bat, bi, asko jota 3, ez? Bai. Bakarrik, alegia gizona edo emakume edo dana dalakoak gizakia, antxe dago begira, haunditasunari begira, eta horrek barruan zer eragiten dio, ez? Hori da. Bai, eta arrazoia da erreza. Hau da, edertasuna experimentatzeko, ez konzeptualmente, experimentatzeko, inok ezin dutxu emon zuri horren aukera. Hori izan behar da, gauza personal bat. Hau da, beste batek esango, inaldutxu lagundu, edo apuntau, zukiten badozu hau, lortu aldozu beha. Azken batean da, ekintza bakarra. Akto kreatiboa beti da bakarra. Eta kontemplazioa da bakarra. Bakardadean kaptatzen dozu benetako edertasun hori. Eta ez da bakardade latxa, da bakardade alegrea, da bakardade alaia, da bakardade poetikoa, da bakardade harmonikoa, poetikoa. Baina alare bakardadeari beldurra izaten diogu Bakoldo. Normalean iruditzen zaigu bakardadea txarra dela. Norberak aukeratuta denean behintzat, ez du zertan txarra izan. Bea, personeak inbea dau, deskantzatu eta aktibidade fizikoa, ez? Hori horretzen da, ez? Deskantzatu eta aktibidade fizikoa. Orde, gauza bera da, haue bai. Personak inbea dau, kontemplazioan, hau da, gogoratzeko gu nor garen eta ze izaki garen, eta gero hori ikasita, gero mundura urten. Bea horren ikasgaiagaz. Da ikasgai hori ikasten da bakardadean. Eta nire gustatzen jata remarkab hori apurbete iten dorien amoden tradizio religiosoak, ez? Beti zeu zer ebokateko, ez? Eta nire gustatzen jata holango espazioak atara ebokitako errealidade hori. Errealidade hori zelan dauen eta guk zelan genezake hartu benetako sensazio hori eta hartu egi hori. Egi hori hartu behar duzu benetan sakonduta hartu behar duzu. Ez da, esan dozti ez, norberen gandauela edertasun eta, venga, beste gauza batera, oin zer, nire lagun baten moduen, ez, bi azartezeko irakasle baten moduen, ez? Bai, oin guazen beste gauza batera berbaz, ez horre behar dau. Azkenan edertasunan orain subjetiboa den gainera, ez, bakarren batek esango du, bueno, zuretzat ederra dena, niretzat ez du zertan ederra izan, eta... Hori da, bea, zer pasatzen da, nire konsejue da, adibidez, jentea golike, eta badau, jentea dauela, nire lanak ez jako zela asko guztetan, badaue bai, ez? Bai. Adibidez, gogoratzen da, zelkarrizketa bat dokin hauen Asier Etxebarriagaz, da Asier Etxebarrik esateo esten, niri interesetan jana gehiago Kiefer, da tradizio alemana, eta niri hori, ez? Egon daitela indarra, egon daitela mine, egon daitela sufrimentue. Gertatzen dena da, askotan behar bada badakigulako lan hauek berez makina batek egindakoak direla, ezta? Hauek esango baligukete eskuz egindakoak direla, hoiek ere onartuko genizkioke artelanari. Batzutan iruditzen zaigu eskuz egindak direnean, sentimendu horiek eta eginda daudela, ez? Batzuetan iruditzen zaigu teknologia lagungarri denean, eta oraintxe inteligentzia artifizialaren eztabaida puri-purian dagoen honetan, iruditzen zaigu makinak egin duen horrekin ja hotza behar duela, ez? Ez dagoela sentimendurik. Makinak errolakorik ez daukala. Eta da errore, eta denpora gitxien hori aldatu da, baina sakonki. Ze da, animal de costumbres gara. Bitu, nik lehenango premio emostienean... Mordoxka bat badituzu, por cierto, ez dugu esan, baina hogei bat gutxinez, bai? Baina lehenengo baten emostienean, egon zan katedratiko bat, niri klasak emosten katedratiko bat, Badosa, Luis Badosa, katalana. Eta zaurean kuadure urrenean, hau, akoratu behar dugu. Eta horbildu zanean, eta, ostras, hau ez da pinturia eskuga zinde. Oneri huelte amon.
buelta emontzan gure dago nire kendu, ez dago eskuzinde. Da besteak esautzen, ez. Besteak egon zan Mejuto, galerista, egon zan beste parteide batzuk, jurauen, eta ez, oneri hau geratzen da hola. Eta urteak pasatuta, Luis Badosa horrek izan jatan nire admiradore bat. Beida. Denporagaz, bera, similatu zauen, bera, eske gara animal de kostumbre. Bai, baina gero onartu behar da, aldatzeko eskubideare badaukagula. Eta bera, rekonozu zauen, ostras, makinekaz dau, hemen ikusten da, sakontasun bat, hemen ikusten da dertasun bat, eta beti... Makinak bai laguntzen du, kasuntan ordenagailuak bai laguntzen du, sakontasun irudi hori ematen, marrak eta ere zuzenak egiten. Eskuz egin beharko bat zenitu behar badain zuzenak ez liratke aterako. Baina adibidez, kolorea eta kolore paleta ere uste dut badela nahiko esanguratxo ez da, kolore beroak direlako, zuk erabiltzen dituzuna, kolore biziak ez, eta horre kontraste hori bilatzen alegintzen zara ez da. Hori da, kolorea nahan zauena eta espazio horrek minimalistak, Xabier Sade Gorbeak esatea ostena ez. Zure espazioak egiten dutxue gizakie protegidu. Zedire espazio argiek, nik gurutena, nik gurut espazio ezin daitezela argiek, ezin daitezela akogedoreak, ezin daitezela gizakie hor lasaitasunean eta gitziko elementuekaz, minimoakaz, protagonismo emon gizakiari eta espazioari. Zuk esan duzuna, gizakia protegitu, babestu, zaindu. Azken finean zu jartzen duzu gizakia erdigunean, zezuk aldarrikatzen duzu gainera, eta hori da politia, eta ni uste dut bukatzeko hori izan daitekela lerroburu politia da, arteak zoriontxo egiten duela gizakia. Exacto. Hortan sinistuta zaude. Orduan ikusita zoriontasun beharra daukagula, artearen beharra ere badaukagu, Koldo. Bai, hori da. Lagun betek ezauzten moduen proiektu honegaz, jode, ezke dau, leku perfecto batean, ze medikuek eta botekek osatzen dori personak eta arteak osatzen dau harima. Arteak osatzen dau barruko, gizakeren barruko tasuna, ez? Horregatik, artearen medikuntza, artearen botika ikusi nahi duenak, orentxe duela aukera, 12 zentrotan, ambulatoi, erietxe eta lakoetan, ikusiko dituztelako Koldorena bezalako beste hainbat artisten lana. Eskerrik asko, Koldo, estimatuta, eta segi lanean, ez? Lana hemen etxontan ere majo egindakoa zara, iaia sorreratik, ez da? Bai, sorreratik. Sorreratik ia, eta zuri zor dizugu, askotan, saio askotan ikusten ditugun irudiak eta beraz alde hortatik gure aldetik ere eskerrak eta aitortza. Estimatuta, Koldo. Eutxi horri. Eskerrik asko. Hortxe, seguru askok eta askok agendatik gatozela ikusita, agendan izkilarriz apuntatuta duzuela Mendi Film Festival, eta nik orain jaialdi horren gainean hitz egin behar dugula, esaten badizuet, pentsatuko duzue, Aristik orain ere hanka sartu du, ez, ze zorionez eta pixkanaka iaia urtean zehar bestelare aitzakirik ematen digu jaialdi honek horretaz aritzeko. Aitor Helduen, arratsaldeon. Berrinuko. Izan ere, zuen umeko eskor hori majo azitzen ari da, Aitor? Ari zarete, nunbait ederki elikatzen, ze gero eta haundixagoa da, Mendi Film Festivala? Bai, koskorrari etxekoak 16 urte badituela aintzat hartuta, dagoeneko leia, tozek serio jartzen dira, ez? Bueno, egia da. Adinaren ajeak agertzen ez zaizkion bitartean, gaitzer di? Bai, pentsatu bai ez. 2008 hau sortu zenetik egia, gorputza ondila hartu du,
bidea, eta nik uste zuaitzak bezala adarrak ere asko zabaldu zaizkio, eta alde horretik, guantxe esan genezake urte osoko jarduna dela Mendifilm. Egia da, erro nagusia enborra, abenduan egiten dugun 10 eguneko jaialdi hori dela, baina gero horrez batera, zalantzarik da, oraintxe bertan, esate baterako urtarrilean hasi genuen eta azarora bitartean luzatuko dugun menditurra ere ontxe indarrean daukagu, ala eta ona gabiltza batera eta bestea, eta ez hori bakarrik, besteak gero, azken batean jarduerak eta jendea mendi kulturaren inguruan eta mendi zinemagintzaren inguruan piztu arazteko ekimenak eginez. Horixe da, esan dugu, koxkortu zaigula, ez dugu esan gogorendik aguretu zaigunik, gazte dago, nera bezaroa pasata edo, eta gazte ez ari garela, gaur aurkeztu duzuen ekimenak ere pixkat, helburu horixe du, ezta? Mendiaren inguruko zinema gintzara, jende gaztea, bintzat jende berria ere erakartzea, ze horretarako ja laugarrena baduzue aurten, baina bekaldi bat ere jartzen duzue abian, ez? Bekaldi bat, Mendifilmen eskutik eta liberen baita ere Bizkaiko Foru Aldundia eta Ternua Group bat dituela, ezta? Hiruen arteko batura horretatik bageneukan gogo hori, bereziki eta hainbatean hemen bertatik bertako, ez? Euskal Herriko zinegileak edo sustatzea, egia da orain eta bekaren laugarren deialdi honetan esparruak pixka bat zabaltzen ari garela, eta honen bestean Espainia osora zabaltzen dugula deialdia, eta bai, gine handi batean, gazte zinegilei zuzenduta, ez? Hor bada adintarte bat, 18 eta 35 urte bitarteko adintartea, nolabiteko mugarri bat bezala jartzen duguna, baina aurten, laugarren edizio honetan, jabardura gehigarri batekin, zenbaitentzat, gustagarri izango dena, ez? Hortik haratago goazenok adinean, aukerarik ere izan dezakegula beka hau jasotzeko baldin eta lehenengo lana baldin badugu eskuartean daukagun proiektu hori. Hau da, nahi duguna da, zinegileak bultza proiektuak gauzatzera. Eta honen bestean orain bekaldi honetara proiektuak aurkezteko epea zabaldu da gaurtik. Bai, ze proiektua gauzatzeko ere azken finean, arazo handienetako hori izaten da, ez? Bakarren batek esan dezake, bueno, nik badut ideia bat, talako egiteko, ideia borobil xamarra da, baina baliabiderik ez aurrera egiteko, begira, ez? Halako bekari esker, horrek ere errezten duela bidea. Eta zenbatek izaten duten kezka horretan, kezka edo gure uste nagusia finantzazioa, ez? Bueno, kasu honetan eta beka honek 10.000 euro hartzen ditu mai gainean. 10.000 euro, zen da bezala, Mendifilmen, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Ternua Grupen eskutik, mauka politia da, gauza txukunak egina ahal izateko. Eta gero horrez aparte, eta hau ere oso geu bintzat indarrean jartzen duguna da, aholkularitza. Aholkularitza, baditugu Amaponteko eta Itaponteko dotoreak, deitu Lara Izagirre, deitu Iratxe Fresneda, deitu Itziar Garzia, deitu Aitor Gisasola. Mundu honetan nolabait ere zer edo nor badirenak, eta haien eskutik proiektua behin beka jasota dagoenean, proiektu horretako arduradunek aholkularitza guztia jasoko dute, ez? Aldi oro lagunduak joango dira bidean. Bai, eta hirugarren opari bat ere badu, ez da, ze esan dugu finanziazioa, aholkularitza, eta gero ikusgarritasuna. Ze azkenean, bekaldi hori irabazten duen lanak bermatuta dauka Mendifilmen bertan ere proiektatutakoa izango dela, ez? Orain, esaten ari gara, maiatza bukera arteko epe bat badagoela, lanak aurkezteko, behin hor lehen edo galbai bat eginda, 3 hautagai nagusi hartuko dira, eta haiekin bilera zuzenak egingo dira, ja azkena, proiektu irabazlea esan dezagun hautatzeko. Eta horren berria udazkenerako emango zaio protagonistari, eta publikoki berriz, abenduan jakinaraziko da. Hortik aurrerakoan, urte oso bat gutxienez behintzat izango du proiektua lantzeko, eta 2024ko BBK Mendifilm Bilbao Bizkaia zinemaldian, nazioarteko zinemaldi oso potente batean gaur egun, bere lana ikustarazteko, estreinatzeko. Ez hori bakarrik, gero egia da, gaur egun nazioartean bertan, Bilboko geure jaialdi honi oso begira daudela, eta honen bestean horrera aintzat hartzen dela, zer aurkezten den, zer estreinatzen den. Beraz hori, plataforma hori, erakuslei hori ere oso interesgarria da. Beraz bai, finanziazioa, aholkularitza, eta liberen baita ere erakusleioa. Bai, ze pentsatzen ari nintzen Aitor, jaialdiaz ari garenean askotan azpimarratzen dugula mendirako ze zaletasuna dagoen Euskal Herrian, eta hori begibistakoa da hala dela, baina zuk ere zerrendatu dituzulen, lagun dituzuen izen horiek, ez? Bai, Iratxe Fresneda, bestea danak hartuta ere, eta ikusita Euskal Zinemagintza ere zein garai oparoan dagoen, argi dago talentua ere izan badugula pelikulak egiteko, beraz, bi horiek, ez? Zaletasun hori eta talentu horiek elkartuta pentsatzekoa da, epaiek ez dutela bat ere lan erreza izango, Aitor, aukeratzeko, ez, bekaldia zein eman? Eta ala nahi, ala izan debila, ez, eta seguru. Joan deneko urteetan,
gauza oso txukunak aurkeztu izan dira. Horren ere dira lehen edizioan irabazle izan zen Tamara Lukarin zuzendari bilbotararen Txango filma, laburmetraia. Berdin baita ere, bigarren edizio irabazi zuen Marina García Andreu, Kataluniararen Lobos, Asturiasko landa errisketan kokatuta dagoen pelikula, eta joan-zeneko 2022ko mendifilmeko edizioan estrenatu zena, eta orain baita ere, indarrean den Leire Egaña Oñatiarraren 5 bide, ura da orain burutzen ari den proiektua, eta gero etorriko dena, ez? 3 eredu politi dira, eta gero haiek bezala, aurreko urteetan ere aurkeztu diren beste lanak, nolabaiteko kalitatea erakusten dutenak. Egia, ez ditugula gainezka jasotzen. Orain arteko esperientziak behintzat hori erakutsi dugu, ez? Aurreko 3 edizioetan aurkeztu izan direnak, kopuruan ez direla hainbeste izaten, baina bai, aurkezten diren horiek oso proiektu interesgarriak izan direla. Ea, aurten, gauza biak ere horrekatzen diren, ez da? Kalitatearekin batera, ea, oraindik ere, kopurua, horrelako gaur bezalako elkarrezketa baten bidez, lauaizetara zabaldu, eta deialdi horretara jendea animatzen zaigun, ze finan hori da, ez, bultzatu nahi duguna, ideiatxo hori zeuk esan dezuna ez da urko, badut nik buruan eta nola gorpuztu, nola aurrera egin, hauxe daukera. Hauxe daukera oso zupolitza, aurrera egiteko. Hori da, esan dugun, gaur aurkeztu dela, izena emateko epea aurki zabalduko dela, eta hori informazio gehiago nahi duenak ere, sarean eta hortxe topatuko duela, ez da, Aitor, xetasun guztiak hortxe izango dituela. Oinarriak, eta esan da bezala gaurtik ja izen emate epea zabalduta dagoenez, izen emate formularia bera ere, mendifilmfestival.com webgunean antxetena. Alaxe bedi, eskerrik asko Aitor, besarkada bat. Zuei, berdin. Agur. Vimos este cielo, caímos hasta el fondo, la apostamos siempre todo, bailando, danzando entre los muertos. Son de los cascabeles, mercaderos de Uralita rodean la ciudad. No caímos en la trampa, hemos visto la cocina y vuestros hornos. No nos gusta cómo huelen. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches. Carretera y spin toda la noche. Te voy a hacer bailar toda la noche. Nos vamos a Berlín, no quiero reproches. Carretera y spin toda la noche. Toda la noche. Kantu dotorea dugun hori, te voy a hacer dormir toda la noche, te voy a hacer bailar toda la noche. Zenbatetan dantzatu ote dugu, ezta? Juergaren gainera, garai batean izaten da, normalean ja juerga aurrera doanean, bukatzea denean, hauxe jartzen dute toki askotan, eta gustora hartzen dugu, baina el kolumpio asesinok ere iragarri duela bere ibilbideari, akabera eman behar diola momentuz, eta badakizue, lehengo astean ere jakin genuen, untza taldeak ere antzeko erabakia hartu duela. Izan ere musikan, bizitzan bertan bezala, zikloak izaten dira nagusi, eta ziklo batzuk hasi egiten dira, beste batzuk bukatu, eta nekearen nekez edo, talde batzuk ibilbidea amaitu bai, baina badira ere, puri-purian dauden beste hainbat talde, ez dugu esango hasi berritan, denbora bat ere badelako hasi zirela, saio honetan ere izan ziren, eta seguru gogoan dituzuela, maskara batekin agertu zirelako, eta guztiak ere beldurtu zineten haiek ikusita, baina orain berriz beldurtu ez dakit, baina seguru unkituko zaretela, aurkeztu berri duten bideoklipa ikusita. Nortaz ari garen? Merina Gris, noski. Sé que estoy perdiendo el tiempo. Si me quedo un poco más a llorarle al mar abierto
Siento que me siento viva. Hoy me cierro el Instagram y muchas otras promesas sin una puta verdad. Posible alda bizitzak minik ez ematea eta hau horrela balitz zeo zer sentirtzea. Otra vez imaginando videoclips al caminar. Os lo juro que es la hostia lo que tengo que contar. Hieroglifikoetan bai onak garela, hori aitortuko dizuet. Josten ez hainbeste, ze behar bada Santa Luzia eguna ere ez genuke ospatu behar, ze prest nuen nik lotura, ez da, esan dizuet, Mendi Film Festivalen gazteen talentuaz ari ginela, eta gure ondorengo gonbidatuak ere hortaz asko daki gaztetxoekin aritzen delako, Uezin, Iban del Campo, eta bera gainera Ibizan genuen, horregatik Merina Grisen kantua ere aproposa zitzaigun Ibizara joateko, inbidi pixka bat emateko, baina abiatzerakoan esan dizuet gaurritza flowa zela, flowak kale egin digu, ze Ibanekin bat egin ezinik gaude, baina bueno, handik bueltatzen denean beste egun batean ekarriko dugu platora, eta patxada gehiagoz eta hariko gara, eta orduan teknologiak ez digun berriz alako jugarretarik egiten. Ze, Carmen Legomez, arratsaldeon, teknologia lagundugunean oso ongi, baina teknologia, eta zuta biok naparrak gara, buru gogorraren ospea dugu, baina teknologiak ere badaki buru gogorri zaten. Bai, zalantzarik gabe, pazientzia behar da. Pazientzia behar da eta talentua, ze hortaz ere hitz egingo dugu, ze atarikoan ikusi zaitugu, kasko batekin, olako esku mutur berezi batzurekin, baina hori gero azalduko dugu, ze guari gara azkeneko aste hauetan koloren eta errepasoa egiten. Eta gaur, urdina. Nire kolori kutxunena, eta jabetu naiz ez dela kasualitatea izango, ze badakizu ni, naizela. U, urko. Aristi, urdan pileta. Asko dut, eta zerbaiten sinal izango da. Bai, orain ja esplikatzen alduzu, zergatik den zure kolore kutxuna. Argumentatzen alduzu. Nik esplikatzen badut orduan zertara etorri zarazu, ze ikusten dut gaur kolore urdina izango dugula nagusi. Gaur kolore urdina tokatzen da. Bai. Aurrekoan arroxaz eta aritu ginen, horiaz ere bai, eta gaur urdina. Gaur urdina. Bai, ekarri ditut bideopiztak desberdinak, orain atzean ikusten ari gararen hauetan, hartu ditut beti bezala nire lehengusina, baina kasu honetan nire anaia eta nire lehengusina bat. Soldataren zati bat familiari eman beharko diozu, azken aldian lanean jarri dituzulako majo, Ustezagun aperitibo batean, eta... Zerbait eman beharko diozu, eta haiek jarri dituzu laguntzaile? Bai, baina bideokonposaketa honetan, batez ere nahi nuena agertu zen, hitz berbera, bi pertsonen ahotsetan momentu jakin batean
nola ikusten dudan. Eta bi marrazki desberdin hauek hitz berdina aldira ba? Bai. Aldea badute ba, bat ikusten dugu marrak eta finak dituela eta besteak lodixagoak. Hori da. Eta ez dute ematen hitz berbera, ez dela? Baina hala dira. Hala dira. Eta gainera ere, gero, pentsaratu arazi dit, ze batzutan nola ditugun aurre iritziak edo genero edo, hemen dago nera naia, eta nire lehengusina, neska bat, mutiko bat, eta batzutan nola forma, bueno, sotilagoak batzutan neskekin lotzen ditugu, batzuk gogorragoak mutilekin, ikusten dut, zorionez, behar bada, esango nuke, ez dutela bat egiten mundu honetan. Ez dut argitu, barkatu Karmele, baina astero ikusten gaituenak badakizuk sinestesia duzula, baina orain arte ikusi ez gaituenak, jakin dezala berak sinestesia duela, alegia guk entzun egiten dugun hori, zuk ikusi ere egiten duzu, zure zentzumenak nahastuta edo daudelako, edo, bueno, elkarren hartuta, biak ere bat egiten dutelako, kasu honetan, entzumena eta ikusmenak, ezta? Hori da, zentzumen edo sensazio estra bat dut, eta sensazio estra hori koloretan agertzen da nire inguruan. Eta guk hitz bat esaten dugunean, adibidez berak, koloretan eta formatan ikusten du. Eta horregatik familia lanean jarri du, hitz berdina esaten, bi ahotsek, eta hor ikusten da, batek edo besteak esan, ze itxura hartzen duen, ez? Bai, esango nuk ere, hitz hauek guztiak amankomunean dutena urdinak izan daitezen, nire kasuan urdina U bokalak ematen duela, esan nahi nuen. Esaterako, zuk esan dizu, huts esan. Eta biek huts esan dute, kasu batean esku baten gixakoa, eta bestean elefante bat o jirafa hozak izertzen. Bai, ematen zuen, aleko anomalia bat. Hau adibidez pixkat industriala iduritzen zait, hau lore sorta bat ematen du, nola baitere, jolasteko ematen du lainoekin bezala, Bai, norberak imaginazioan zer ikusten duen, horretaz ari gara lehen ere koldorekin, ez da, batzutan eserigin behar dugula, begiratzen ikasi, eta begiratzen dugun horretan zer ikusi, ez? Eta gehituko nuke, eta denbora hartu. Bai, garrantzitsa hori. Zeren bizi gara, arras-arras, presaka, eta batzutan gure zentzumenei harreta jarriz, hor inguruan beti denik izan ditugun gauza batzuk, beste modu batean jasotzen aldi. Bai. Orduan, plano honetan da konparaketa. Bi hitz. Bai? Gero, sakonduko dugu hauetan pixka bat. Bai. Ze badira hitzak U bokala dutenak. Bai, hori da. U edo U guztiak, barkatu guztiak bokalak dira. U kolorea duten, bokal guztiak, barkatu, U direnean, urdindu egiten da. Eta ikusten dugu batzutan zu gaia mugimenduan, eta ikusten dituzula hitzak. Claro, bai, badakizu beti ikarri ditut geldi, baina ja aste batzuk ere eramaten dut hemen, eta komplikatu behar du pixkat. Eta, orduan, mugimenduan ikusi ezkero, adibidez? Bai, mugimenduan ekarri ditut, pixkat zuei erakusteko non dauden silabak. Hau da, dugu. Dugu. Eta hau ere bai. Begira, hau da du, bai? Hora ematen dugula lima pasta. Bai, Arnaizen eta Andoniren inbiditan zeuden, eta aprobetsatu duzu. Gaur dugu eguraldia, ez? Bueno, hementxe du, bai? Eta horren pasatu da gukera. Bueno, berdin du. Guk, nola da? Lertu egiten da. Lertu, ka, hau da ka. Hau da ka. Ze hauan ere alaiten dugu guk, ez? Bai, baina arreta jarriz gero, nire lehetu niz harrituen nire lehengusinak etena nahiak nola mugitzen duten zeren guk, hemen arnasketarekin eta dena entzuten baitut, azten da olako gozak egiten. De hecho, hemen giratzen zen ezkerretara eta gero atratzen zen hortik. Baina ez da inondik inora nola baitere ka sensazio hori aurreko hitzak duena. Ez da lehertu delako baizik eta nola josten ditugun letrak bata bestearekin eta, ez? Hau huts izango litzake. Hemen nera nahiak esaten zen oso berak abeztara. Bai, nahiko hauts grabea dauka ere, baina aurreko guk hori nera nahiaren zen. Eta lehengusinak berriz, hemen jirafa edo esan du da. Bai, eta hemen giratzen zen horrela, giratzen zen ona, eta gero buelta ematen zuen, eta oso zaila iduritzen zain niri hau egitea silaba bakarrarekin. Ze ematen du kolpe bakarra dela. Eta lehengusina eta anaiak biek hitz berdina eta batera esango balute, zuk bi marrazkiak batera ikusiko zenituzke. Bai, baino nez, emaitza izanen zen beste marrazki bat. Bai, ze unean entzun da. Ez zenituzke bi marrazki ikusiko, baizik eta momentuan batera entzun dituzunez, marrazki bakarra. Bai, marrazki berri bat, hori kombinatu berri bat. Begira, hor bai daukagula. Bai, hemen lu, hemen izango zen, ezkeretan lu, eta hau da run. Bokalaz, konsona, silaba.
bai. Eta erre agertzen denean gero ikusiko dugu gehiago mugitzen da. Hemen mundu lasaiagoa da behar bada N horrek baden amplitudearekin, eta hemen bai egiten zuen ezker eskuin gora eta bera. Izan zen mundu. Eta gero puntutxoak beti nire munduan agertzen direnak. Hanek aldiz egin zuen mundu. Bai, baina oso giratu zuen hitza justo kontrako aldera bezala. Niri egiten zai superdibertigarri, oso ez dakin niri... Pasatzen duzu... Migarrasongi. Bai, bai. Eta bira oseiz pegita zurrumurru. Horregu asko ditu. Bai, bai, hemen ikusten da mu izango zen arata, goiti. Eta erre hauniz daudenean, hemen ikusten den bezala, lauki edo estruktura bihurriagoak eta gehiago mugitzen direnak. Erreak indarra badu, sinestesia duzenok ere hori jasotzeko edo ulertzeko... Zailtasuna ere izaten dute, erre hori esateko ez? Bai. Dugu. Eta hemen dugu berriz itzuri gara hasierakora, zeren gainera dugu honek gainera egiten zen pixket laukia modukoa. Bai. Eta honek ere duen berezitasuna da seguro, nire nahiak eta nire lehengusinak ezingo dutela esan hitz hori berriz modu berean. Bai, ze horregatik zuk eskatzen diguzu gero, astez-aste etortzen zarenean, guk gero horrek ere hitza esateko ea zuk nola irudikatzen duzun. Hauek izan dira, izkia dutenak eta horregatik zuk urdin ikusten dituzunak. Baina gero badaude beste errealidade batzuk, guretzat behintzat, daltonikoentzat ez, eta azpimarratuko dugu etzara daltonikoa, baina guretzat urdina dira adibidez, zerua, eta horregatik, ea Xabi Casado lankideari eskatu diogu zerua esateko, ea nola ikusten duzu? Zerua. Seguro Xabik ez du esan zerua, berak normalan esaten duen bezala. Seguro. Zeren, zerua esan du nahiko gogotxu. Azteko, markatuko dugu kolorea bokalekin, berdea, urdina, baina gero atxuria. Beraz, zeruan eretzat ez da itzurdina. Ez da kolore bakarrekoa. Guretzat asko jota izaten da txuri lainori baldin badago, eta beltz, ekaitza baldin badator. Bai. Baina esan dezakegu berak, bai behar bada, markatu duela ru silabarekin urdina, zeruaren tokian zeren egin duz. Zeru oso alto eraman du, horrelako formarekin margotuko nuke. Eta gero, nola ereki duen, ere grazioso iduritu zait. Egin duelako ezker eskuin donuts txuri bat bezala. Zalduz ikusi. Golosoa izan, gure Xabi eta arek donutsa bazpare. Zerua goran eta beran zer dugun? Itxasoa. Itxasoa. Gertatzen da, eitzak solte eskatzen ditugunean itxasoa. Bueno, azten gara urdinarekin, itxasoa izango zen silabarik nabarmenena, txuria da, eta badu indiar kanpindenda baten itxura bezala esan du. Eta gero ganda, atzeraka gorri granateneko xamarrean, eta gero azkenekoa nahiko apalere atzean. Eta bihotzik ezaltzen agertzen, ze bera bermeotarra izan da, itxasoa, badakizu salitrea eta kresala eta... Etzait iritsi. Ere kontatuko dizut, bitxikeri bezala, urdina kolorea ere iztegian beran nahiko berandu sartu zela, materiala bezala ez delako zain ugari, eta adibidez Homeroren Ildiadan itxasoa esaten da ardo kolorekoa dela. Gorria bai, itxaso gorri bat bazela, eta itxaso beltza ere bai, baina ardo kolorekoa, Bai, egia esan, merezi du koloren ingura nuela bileketa batzukitea, gauza interesgarriak garrapatzen aldirela. Urdinaren gaineko ikasi dugu, baina nik agindu diet gure ikuslei gaur azalduko zen igula irudi hau. Izan ere, lehengoan Gasteizen, Bernaola zikloaren barruan kontzertu bat bazen musika garaikideari, eskaintzen zaiona, musika modernoari, eta bertan ikusi zaitugu, antxe musikariak alde batera, eta zu, hementxe, zaltzaitzen nik tapatuko, zertan ari zinan? Horko goiko marrazkia osatzen, ez da, zuzenean? Hori da, zuzenean ikusten da, funtsean kasko baten ematen dut, lehenago aipatu duzun bezala, eta esku banatan bi konsola mando bezala, bideojokoetakoak bezala. Eta ezkerreko mandoan bateratzen zait kolore paleta, pintorek eramaten dutena bezala, baina modu digitalean, eta eskuinekoan pintzela. Eta orduan, kontzertu horretan, nire lagunek musika
jotzen zuten, eta ni hornitzen zuzenean, nire inguruan ikusten nuena, niretzat garrantzitsua da azpimarratzea momentuak duen indar hori, ez? Zeren momentuan ikusi nuena han zegoen giroarekin, ez da berriz ere errepikatuko hitzekin bezala, eta oso berezia da, hor sortzen den idea. Hemen, behar bada plan honetan, pixkatargiago ikusten da nire kaskoa, eta hor, eskuineko eskuarekin, hasten dira hor printzak, eta zuzenean. Hori da, zu hor eskuekin zoaz nolait ere markatzen. Bai. Eta betaurrekoak dira, zuk ikusteko, barruan buruan duzun hori nolait plasmatzeko. Bai, aldi berean, betaurreko horiek niri eskaintzen didatena da, 3D eremu bateko bizioa. Baten du itxasoan hortxezoa zen sireninatxo bat edo zarela, ez? Hortxe itxasoaren bekaldea eta hor zure betaurrekoak mugitzen. Bai, itxaso azpialdirudi. Egia esan ere horatzean dago muntaia bat egina Andra Maria Katedraleko argazki batekin, egin Gasteizen izan baitzen, omenalditxo bat egin genio, musikak zer ikusia zuelako ere, musika mota oso berezi batekin, eta hor ere keinua egina dago. Baina funtsian, pixkat martzianoa edo ezoikoa dirudien honek. Baina, azken finean bada musika bizitzeko beste modu bat, ez? Eta lehen koldok aldarrikatzen zigun, edertasuna, azken finean artearen aurrean jartzen denaren buruan edo bihotzean dagoela, ez? Eta zure kasuan buruan horixe dago. Eta horiek, bi batuketak, alegia bai musika eta zure irudiak ikusten dituenaren ere, sentimendu berezi bat sortuko da, ezta? Bai, eta horri esan duzun guztiari egituko nioke, jendeari gonbidapen bat eginez, galderak egiteko eta kuestionatzeko, ez? Batzutan jasotzen dugu norbaitek esan duena edo nonbaiten irakurri duena bere horretan, zut esan nahi gaizki dagoenik, baina aportatu diezaiogun, beste pentsamendu bat edo galdera bat. Bai, kontua da. Guk horrela ikusi genuen kontzertua, gure lankidea kameralaria hor txiblizen gora bera, ez? Bietara begiratu nahian, alegia hor zure isla ba, betaurrekoekin, eskumuturrekoekin, eta zu irudikatzen ari zinen irudi horrekin, baina galdera da, zuk zer horren nola ikusi zenuen, eta ekarri diguzu ere horren adibide bat. Hori da, nik egin dudana da, gafan edo kaskoetan sartuko baniz bezala, hor kontzertuan beran diseinatuta gelditu zen, paisaiaren baitan, olako bidai bat. Eta begira, hemen dagoena da, sinestesia lortzen dut musikaren trazoekin egina da, baina bobeda hitza da margotuta dagoena. Bo gorria, berdea eta da egiten zen mugimendua txuriarekin. Esan duzun katedralari egindako omenaldian bobeda hartu zenutelako erreferentzia gisa. Beti musikaren mugimenduan ikusten nituen mugimenduak aplikatu dizket kolorei, baina lehenbiziko obran margotu nuen denbora, bigarrenean honetan margotu nuen hitza bera, eta ia hirugarren eta laugarrenean obrak propioki musika, olen kombinatu nituen sinestesia modu desberdinak. Eta ez zara mareatzen, ze ikusten dugu Karmel hemen mugimendu desente dagoela. Ez bakarrik piezak bera mugitzen direnik, baizik eta zu ere, eta lehen esan dut, kaparik gabeko eroi batzuk badaudela, baina ia zu hor egan zabiltz Superman, Superwoman gixara, ez? Hor aurrera eta atzera. Bai, kamara sartu diot pixkat ritmo gehiago, baina benetan ni horrela bizi naiz, Eta hori da zure egunerokoa. Bai, de hecho hartzen nintzen, nola erraten dutena pixkat arraro izan gabe. Ikusi dirazkenean, laino multzo batzuk bezala, kolore eta testura desberdinekin. Nik nire pentsamentu guztitan, beti ikusten dut hau. Ordan, joan beharra dut, hola azkar batean, koloretan biretu hartu nahi dudan ideiaren kolorea eta ekarri bezala. Ez dakit zer dela pentsatzen dut. Argazki bat egin irudikatu, irudi horrekin buruan geratzeko, ez da? Bai, baina neski irudikatu baino, joan naiteke kasi fisikoki. Horregatik ez dakit nola kontatua barraro izan gabe. Zeren fisikoa... Desberdina, eta desberdina eta arraroa ez dira sinonimo. Hori da. Desberdina bada, alegia, ez da zu irudi hori buruan, esan dezagun kajoi bat, artxibadore bat baduzu, eta bertan geratzen zaizkizu irudi guztiek bat besteren alboan, baizik eta zuk, salto egiten duzu irudi batetik bestera, eta irudira bertarazoaz, nolait irudian bertan txertatzeko. Bai. Eta ere egunerokotasun edo kotidianotasun puntu bat mateagatik, hori ez dut bakarrik kontzertuan egiten. Orain hemen gauden bitartean,
nik bidai horiek zuk inguru dituzu lain horietara egiten dut, baina ezin dut kamera horrela jarri. Orduan, hain ez pentsatzen, Karmele, claro, zuk hau denak ikusten badituzu, zu hona etortzen zarenean gure platora, eta ate hortatik sartzen zarenean, bestela gure platoa bada koloretsua. Bai, gustatzen zait hau nintzen. Eta ja, berez koloreak baldin baditu, eta zuk kolore gehiago ikusten baduzu, honek behar du... Ja, kolorez, ja, dena, bete ez? Eta bakizu zerari nintzen pentsatzen, karo, guk ikusi duguzuk kontzertuan nola ikusi zenuen. Baina behar bada ondo legokela, egunen batean ona sartzen zarenean, platoa bera eta programa bera nola ikusten duzun. Egingo dugu... Musean ondo? Musean, ondo? Musean? Bueno, Nik enbido eta zuk hor dago? Vale, venga. Kontzertura bezala egunen batean ekarriko aldi guzu guri kaskoa, eskumuturrekoa, eta hemen erakustaldi bat, bai? Bai. Eta gero, hemen daudenek izango duzu suertea sartzen alko zarete ere entorno hortan. Baina bai, prestatuko dugu entzulentzat. Zuzenean eta gero bidaia. Itzartzen dizut, Hau grabatu behar da? Hombre, bagizu gainera naparrak itzekoak garela, Beraz, ezin diguztuta egin. Ados, hor gelditu da. Horrengorako gonbitea. Eta zueko dakizue, gureak momentuz egin duela, baina bihar, betiko orduan emitxe izango garela, orduan ere flowari eutxita eta alba da, lasaitasun eta patxada gehiagoz. Bihar arte, txintxe bilin, eta izan.